Hau pakaizo guztiei, eriketa honetan esaten digute, erronbo baten aldeak 8 zentimetro neurtzen dute. Angelu txikienak 38 zentimetro neurtzen ditu. Zenbat neurtzen dute erronboaren diagonalak? Bale, lehenik eta baina argi izan behar dugu zer den erronbo bat. Erronbo bat izango da alde guztiak berdinak dituena, eta ez du zertan haue guztiak 80 metro gradutakoak izan. Hori gertatzen da bakarrik karratua denean. Hori bai, angelu hau eta hau berdina da, eta angelu hau berdina da. Egongo da, angelu bat beste baina handiago izango dena, kasu honetan argi ikusten da, angelu horia izango dela berdea baina handiago, eta horregatik egongo da diagonal bat handiagoa bestea baino. Ariketak eskatzen diguna da kalkulatzea diagonal hau eta diagonal hau. Eta ematen dizugu datu bezalak, apuntatuko duguna, alde batetik, alde guztiak neurtzen dutela 8 zentimetro, eta bi angelu ezberdin daude bakarrik, berdea eta horia, eta txikienak neurtzen duela 38 grado. Vale? Jarriko dugu, kolore berdearekin hemen, angelu honek neurtzen dituela 38 gradu, eta angelu honek baitaren neurtzen duela 38 gradu. Horrekin baita ere ondorioztatu daiteke zenbat neurtzen duen horiak, zergaitik hau, gehiago, eman behar duelako 360 gradu, baina, gu momentuz honekin konformatuko gara. Horretaz aparte, azkenen egin behar duguna da, ikusten duzue, diagonalak idazterakoan, agertzen zaigula triangelu zuzen bat, beste lau triangelu zuzen ezberdin ez da, eta hemen 80 graduko angelua. Begin behar duguna da, hartu triangelu zuzen bat, ebatzi triangelu hori, eta horrekin lortuko dugu diagonal honen erdia eta diagonal honen erdia. Eta lortzen ditugunean, ja biderkatzen dugu bider bi, eta izango ditugu diagonalak. Joango gara egiten. Berri idazten dut triangelu berria, triangelu berria izango da zuzena, horrelako zerbait, gutxi gora bera, eta triangelu honetan badauzkagu urrengo datuak. Hipotenusa neurtzen duela 8 zentimetro, ez da? Triangelu honen hipotenusa, hau delako. Ari nahi sartzen triangelu hau, triangelu hori ari nahi sartzen. Hau hain zuzen ere. Vale. Beste alde batetik badakigu hau guztia dela 38 gradu, baina nola diagonala erditik pasatzen den, geratuko zaigun hemen angelua izango da justo honen erdia. 38 zati bi egiten baldin bauzue, hemen geratuko zaigun angelua izango da berdearen erdia. Eta orduan izango da 19 gradu. Eta gu jakin nahi duguna da, zenbat neurtzen duen, dituko dio adibidez honi B eta honi C. Hori da, idatziko dut beto hau, igual ez da oso ondo ikusten, 19 gradu, hau ez dakigu zenbatekoa den, dituko diogu alfa, eta hau 80 gradu. Alfa kalkulatzeko, egin dezakegu hau, gehi hau, 180, baina momentuz ez dugu hori erabili behar. Zergaitik, ja badaukagulako angelu bat, eta angelu honen arrazoi trigonometrikoak joango gara idazten, idatziko ditu guztiak eta gaur ikusiko dugu zeintzuk diren interesatzen zaizkigunak. Sinu 19 gradu. Izango da. Kontrako katetoa, hau da C zati hipotenusa. C zati hipotenusa dela 8. Kosinu 19 gradu. Izango da. Alboko katetoa, B zati hipotenusa. B zati 8. Eta azkenik tangente 19 gradu izango da kontrakoa C zati albokoa, B zati C. Ikusten dugunez, hemen zuzenean dauzkagu bi ezagun, hemen bakarra, bai? Beraz, bi ezagun baldin baditugu, hori ez dugu erabiliko. Erabiliko duguna izango da sinu eta kosinu, zergaitik hemen hau ezaguna da, hau ezaguna da, ezaguna eta osaguna. Beraz, hemetik ondorioztatzen dugu urrengoa. Sinu 19 gradu. Itxaron, bakanduko dugu. C izango da sinu 19 gradu bider 8. Eta B izango da kosinu 19 gradu bider 8. Egin dudan goza bakarra da 8 hau ona eramatea, C berdin sinu bider 8, eta 8 hau ona eramatea, B kosinu bider 8. Eta egiten baldin baduzue kalkulu horiek, niri atera zait, honek ematen duela, segundutxu bat, sinuarekin atera zait ematen duela bi
6 zentimetro, eta honek eman dit 7,56 zentimetro. Baina, berriz mesedez goratu, eskatzen digutena da diagonal handia eta diagonal txikia. Hemen idatziko dugu. Diagonal handia, hau da diagonal luzea, deituko dut D larriz, izango da bi aldiz bi bider altuera hau. Bi aldiz B. Bi bider B izango da bi bider 7,56, hemen kalkulatu dugulako. Eta honek ematen digu 15,12 zentimetro berdin diagonal handia. Hemen daukagu lehenengo emaitza. Eta bigarren emaitza D txikia izango da, hau ez da, bi aldiz C. Bi bider C. Eta C da hemen kalkulatu duguna. Bi bider 2,6. Eta honek ematen du 5,2 zentimetro. Noski baietz, diagonal handia eman du, diagonal txikia baina handiago, eskerrak bestela zerbait txartu egin dugu. Eta hau da emaitza.